Egunon berriro. Integralekin jarraituz, oraingoan bigarren integrala mota ikusiko dugu. Eta berez ordezkapen metodoa erabiliz integratuko ditugu funtzio hauek. Hemen daukagu adibide bat. Hau adibide baten bitartez aztertuko dugu. Ero horrelakoak hainbat ariketara egingo ditugu eta ikusiko dituzue nola askatzen diren. Baina berez, metodoak esaten diguna berdin jarraitu beharko dugu ariketa desberdinetan. Noiz erabiliko dugu metodo hau? Printzipioz, deskomposizio bidezko integraletan zuzenean berehalakoak ateratzen zaizkigunean. Oraingoz ezagutzen ditugun metodo bakarrak dira eta berehalakoa ez baldin bada edo deskomposizio bidezkoa ez baldin bada, zuzenean ordezkapen metodoa erabiliko dugu. Ordezkapen metodo honetan beti izango dugu funtziontan berezitasunen bat eta izango da nolabait funtzionen zati bat eta bere derivada aurkitu dezakegula funtzio horren barruan. Horregatik erabiliko dugu ordezkapena, hau da ordezkatu egingo dugu aldagaia beste batekin egina, eta horrela ikusiko dezen nola eraldatu edo aldatu egingo dugun integral hori berehalako bat lortu arte. Beti kokatuko dugu modu berdinean. Integratzen hasi aurretik, horregatik jarriko dut horrelako orraia bat, hemen egin behar ditudan ordezkapen metodoaren aldagai aldaketak adierazteko, funtziontan lortu behar dugu beti zerbait eta bere derivada aurkitzea. Adibidez, kasu honetan, hemen daukagu biber nepertarra x. Nepertarra x horren derivada, berez, nepertarra xen derivada bat zati x. Nolabait, hemen izango genuke zerbait zati x daukagu eden ere, ez da? Orduan, zerbait horrei, aurkitzen dugun zerbait horrei deitzen diogu t. T edo beste duzein letra, baina t erabiltzen da nolabait, ordezkapen metodoan historikoki. Orduan, nepertarrekizei behituko diot T. Edo, beste modu batetan esan da, T berdin, nepertarrekiz. Horrengoan egingo dudana izango dara, berdinketa honen bi aldeak diferentziatu. Diferentziatzea zer da? Bere derivada bilatzea eta bider aldagai horren diferentziala biderkatzea. Adibidez, T-ren derivada, X-en derivada bat zan bezala, T-ren derivada da bat. Bat bider DT dala T-ren diferentziala, berdin, eta baina alde hau derivatu egiten dut eta diferentzialarekin biderkatzen dut. Nepertarra xen derivada da bat zati x. Eta egiten diotena da bider aldagai horren xen diferentziala. Beraz, bat bider dt, hau da dt, izango da bat zati x dx. Kontutan hartuta, hemen agertzen zaizkigun berdinketa hauek, non nik nahi dudalako aukeratu dut t berdin nepertarra x. Gero egin dudana izan da derivatu, edo izan da diferentziatu. Guain hori kontutan hartuta, berriro bueltatzu naiz nire integralera, eta egingo detena da ordezkatu x-ekin azaltzen diran gai guztiak, eta t-bekin jarri, t aldagaia erabiliz jarri. Adibidez, hau duan izango nuke, hemen daukat, bi ber nepertarra x. Hori, bi ber nepertarra x jarri berren, jarriko dut, bere ordezkoa dana, bi berte. Eta geratzen zaidan guztia, kasu honetan, geratzen zaidan guztia izango litzateke, hemen daukagun dx zati x, zati hori, dx zati x badakik dala dt, den berdina. Hau da, bider dt. Aldagaia aldatuta, aldagaia aldatu egin dut, baino berez, funtzio, oza, integrala berdina geratzen da. Markatuko jaz, hau, zaztun bat. Zaten egin zen, zer lortu dugu? Ordezkapen metoda erabiliz, aldagaia ordezkatu egin dugu beste batekin, eta lortu duguna da bere alako integral bat. Bi ber x, eta bi ber t, a ber t, funtzioa bere alako integral bat izango litzateke taulan daukaguna. Taulan azaltzezan azan horrelako zerbait. A ber x, dx. Eta horren integrala buruz, zuzenen ikasi behar genuntzala, a ber x zati nepertarra a. Gehika. Taulan azaltzen den bere alako integral hori, hemen erabiliko dugu hau askatzeko. Hau izango litzateke, bi ber t zati nepertarra bi gehika. Teoria aplikatuz, zuzenen inberealakoa den integral hau egiten dut. Emaitza alare T aldagaiaren menpe gehatze zait. Baina niri eman didatena da X aldagaiaren menpe. Beraz, berriro, egingo dudana da, oen bueltan, berriro X ekin jartzea.
erabilitako aldagaiak, aldaketak kontutan hartuta. Beraz, bi berte jarri beharrean, zein zante, zera, nepertarra ekiz. Bi ber nepertarra ekiz, zati nepertarra bi, geika, izango dut integral honen emaitza.